Nik animatuko nuke egitea. Ez debeia izan behintzat oztopo konziliazioa. Azkenean, nik ere alde batea utzita neukan, gonea etortzeko presentziala, gradua ateratzeko gogori neukana, ez nulako bilatzen konziliatzeko aukera eta dana batea egiteko, eta nire oheran lanari ezin nion utzi, baina erabatekoa, ze gero erdi presentziala izan arren babesa daukazu, irakasleena, tutoreana, ikastaldearena, denen babesa nik behintzat topatu dut, eta errez egiten ari zait alde hortatikan, eta bai, animatuko nuke erabat. Nik ere bai, animatuko nuke. Ematen du hasi aurretik, dela, ez dakit, izango dela, ez dakit, ez da? Baina behin hasten zarela, jakingo banu hau dela, hasiko nintzen, ze, moduloak gomentatzen dituzte ez solapatzeko bata bestearekin, ja matrikula egiten laguntzen dizute. Gero, ez dakit, tutoreak edo moduloko irakasleak ondoan dauzkazu. Taldeko kideak ere erraz eta ondo moldatzekoak. Lankarga aldetik malgutasuna, jarraipen egiten dizute, moldatzen dira, ez da lankarga handi bat, azkenean nik 3 ume ditut, lan badaukat, eta nik uste dut nik egiten badut beste batzuk ebe egingo dutela. Nahi dut esan, situatzeko 3 umekin eta lan batekin egingarria dela. Bai, eta jartzen dituzten epeak ere ez, orientatiboak izaten dira, normalean gero zure egoeraren arabera edo, aztertzen dute eta eman diezaizukete 2-3, beraiek gomendatzen dute eperan bukatzea, baina luzatzen dute 2 egun, eta horrek ere, aste horretan zerbait suertatu bazaizu eta ezin baduzu lanketa egin, aukera daukazu, ez da. Eta gero ikasturtez ikartuzte, badoiez jasotzen gure feedbackak autoebaluazioa eginda eta azetasun inkesta eginda azetasun inkesta eginda, gure feedbacka jasotzen dute eta hor lankargaren neurria jasotzen dute. Eta beti dabiz moldatzen hurrengo ikasturtera begira, egingarri edo egokitzen. Eta hori ere eskertzekoa dela nik uste dut, eta egingarri dela. Hasierak beti dira pizka bat ziurgabetasuna, zer izango den, plataforma ezagutzea, baina behin hori egiten duzu, erabili, trasteatu, eta ja behin moldatzen zarena eta erritmoa hartzen duzunean, ez duzu nahi paratu bez, eta lorpenak egin ahala ere, gai zarela ikusten zara, ezta? Eta nahi izan da lortuko duzula, hori garrantzitsuan. Zure nahi bat baldin bada eta horretarako gogua baldin badaukazu, naiz eta zure ikasketak, nire kasuan bezala, hezkuntzara bideratuta ez egotia. Ni adibidez enpresa mundutik nator eta hezkuntza niretzat desberdina zen, gai bat o arlo bat ez dutena, etxean besterik ez dutena ikusi, ez? Beraz, nire goeran dagoen jendea animatzia nahiko neban, ez? Naiz eta konbalidaziorik ez eduki, nire kasua kontrakoa da, egin dezakezula. Eta nahi izan ezkero, edozein gauza aurrera atera dezakezula eta interesa baldin badago. Lanak zabala dira bai, ez dago bideratuta ez daude lanak. Egin behar diren horrek norberaren sormenaren arabera, enfokea eman aldi oso orduan ez daude horre super kontrolatuta egin behar dituzu horrela edo gaiak edo lanak hausnarketak bakoitzak bere erara egiteko. Hori da, zuretik lanera, ez? Eta hori da, nik bai askotan ez, noiz da momentua aurrezkuntzako gradu ateratzeko, nik bezala 3 seme-alaba dazkat, lana, eta esaten duzu, noiz da momentua, justo pandemia eta mundua gelditu zen momentu hortan, esan nun, oraintxe. Eta nik bai animatuko nuke, esan nahi dut azkenian beti, esan duguna zereginetarako beti malgutasuna, ikasteko era erreza, bai, egia esan nik
ikasteko gogua daukan horri, esango nioke momentua, barrutikan etortzen zaizun momentua hori dela, eta animatzeko. Hori da. Bai, ez zaudela inoiz bakarrik, ez? Naiz eta badirudi etxean zaudelako eta bakarrik zauden horretan, baina beti daukazu taldea, hor, tutorea, moduloko tutorea, jende pila dago zure atzetikan, edozein momentutan erantzuteko mun, eskua emateko mun, eta bai. Hori da. Eta nire kasun, aurrezkuntzako gradua da, azken helburutarikoa, eta etorkizuneko irakasle, 3-6 urteko irakasle hortan murgiltzea, 0-2 urteko aurrekin egin dut lana, eta 3-6 hortan ere, gogotsu nagoela. Bai, nik uste dut ikasten gabiltzala, eta gero eta jakintza gehiago barneratzen gabiltzala, eta sinisten dugula egiten dugun edo ikasten gauden honetan, bai, 3-4-5 urtekoekin, eta zergaitik ez dakit, ez da, LH-erantza bai, azkenean ikusten dugu zelan trantsizio hori dagoen LH-era, eta, zure begirada aldatzen doa lehen guk izan genuen edo bizi izan genuenetik, eta niretzako hor beste begiradat izatea oso garrantzitsua da, bai. Gehiago nahi izan ezkero edo gustatu izan arren, txikiagoak, baina ez dakit, hor beste begirada bat, enfoke bat, ematea, bai, hori, ez da, beste proposamen batzuk egiteko, eta ez betiko tradizional hori mantentze aldera, ez da, baizik eta buelta berrikuntza bat emateko alde horri, bai. Eta orduan, sinisten dugunean ikasten gabiltzala, aportazio horrek egitearren horrek, ez da, etorkizunerantza, olako aportazioak egin ahal izatea. Naiz eta 0-3 egon, baina, ez dakit. Aukera horrek ikustea edo izatea, edo aurren bide lagun horretan, ez da, izatea, laguntzea.